Arratsaldeon. Eskerrik asko horreria guztiagatik. Kondenatu izenean, zigortu izenean, eta pixkate bihotzez hitz egin da, egia da, nekatua daude, eta, bueno, azkeneko gaua pixkat tensoa izan da. Baina ondo gaude, gogor mantentzen gera, gaur ere gutxienez, eramaten ez bagituzte, bertan lotan geratzeko apostua egiten dugu, eta eskatzen dizugu favorez, badakigu ez bakarri Donostiatik, inguruko herrietatik, gainontzeko herrialdetatik ere bertaratu zeratela, eta guretzako hori da, hostia da. Eskatzen dizugu favorez, gurekin batera mantentzea, alduenak gurekin batera lo egitea, uste dugu, ez gaude ziur, baina uste dugu aukera dagoela gaur gure bila etortzea, baina jakin dezatela gaurkoan ere, aurreko guretan bezain marrazki polita erakutsiko diegula, hau da arresia, hitz egiten ari ginen herri arresia hemen dago, lortuko dugu, irabaziko dugu, eramango gaituzte, baina jakin dezatela gaurko irudiarekin, kostatuko zaiela gu eramaten, ziur gaudelako, hemen bildu garenak, gogor mantentzen gerala, lortuko dugula, eta biharko egunean sententzia politiko hau guztiak, epaiketa politiko eta jazarpena hau guztiak geldituko ditugula. Guazen aurrera, guazen bar bezala bukatzera, hau batzuek, eskerrik asko, maite zaituztegu, jotak irabazi arte, gure euskal gazteria!